musikariak entzun ostean, instrumentu bakoitza aurkeztuko dugu. Tronpetari soinua ateratzeko bi gauza behar dira. Lehenengoa, arnasa ondo hartu eta haizea bota. Eta bigarrena, haizea botatzerakoan vibrazio bat egin behar dugu gure espainiekin. Vibrazio instrumentua da. Lau ari ditu eta hori bakoitza nota bat da. Sol, re, la eta mi. Bela. Instrumentua naiz. Eta soinu ateratzeko gogor egin behar duzu putz. Eta gehiago. Perkusioa instrumentu bat alda? Ez da instrumentu bakarra, baizik eta instrumentu familia osoa. Bertan, instrumentu pila bat daude, eta gehienak ezagutzen ditu. Pandereta, zentzarria, bongoa, danborra, maraka. Askotatik jotzen den instrumentua da. 1709 jozen. Lehenik, nota txuriak edo beltzak atzekin sakatzen ditugu, eta gero, guk aukeratu ditugu notak direla eta, mailu batzuek soka batzuk jotzen dituzte, soinua sor dadin. Hotzen soinua, edo Euskal Herrian, trikitixa bezala ezagutzen da. Esaten dutenez, Italiatik ekarri zuten 19 instrumentu bat da, haizea behar delako soinua egiteko. Eta saxofoia ere egurrezkoa da.